Anaren txanda da, Ana, pasatuko dizuet hitza. Egunon, mila esker ere aukera emateagatik familien izenean hemen zuen aurrean hitz egiteko. Hasteko esan nahi dizuet, izugarrizko distantzia sentitzen dudala. Agian ez bagara kapaz hemen espazioak bermatzeko, ez dakit nola garen kapazak geletan eta familietan espazio horiek bermatzeko. Baina konturatuko zarete gehienak zaudetela atzian. Baina horrian ez dagoela inor. Gutxi batzuk daudela. Eskerrak, zarauztar batzuk jarri direla hemen aurrean eta ia txikitan bezala sentitzen ezela. Aipatu behar dut derrigorrez, Iñakik atera dituen familiei argazki biak. Niretzat signifikado asko daukatelako. Hau da, nik nire aita amaren etxia sentitzen dut lehenengo argazkia bezala. 11 neba arreben nagusiena nazelako. Badaki jantziak eta beste motatakoak zirela, ohiturak ez dakit. Baina nik eraiki dudan familiarekin identifikatzen naiz bigarren argazkiarekin, semia eta alaba bakarrikan daukadalako, ez? Bakarrikan hori batzuk asko dira, ze bat besterik ez daukat, ez? Baina honekin ez dierazi nahi dudana da zein urte gutxitan, niretzat oso urte gutxi dira, ze nire bizitza oraindik ez da amaitu, pasatu garen batetik bestera, ez? Behintzat Euskal Herrian uste dut familia askok, ez? Eta horrekin batera eskolan ere aldaketa guzti horiek eman dira, ez? Beste alde batetik, oso, ez dakit, signifikatiboa da bebai, ni Zarautzen jaioa, Zarauzko etxean, nire gurasoen etxean erderaz egiten nuela. Nire gurasoen belaunaldian, nire aitak euskara zekien, nire amak ez. Eta galdu egin genuen, nik 18 urtekin hasi nintzen euskara ikasten. Aldiz, nire semea eta nire alaba, Bilbon, Zarautzen daude apuntatuta benetan, jaio bezala, baina Bilbon jaio ziren. Eta etxean euskaraz egin dute denbora osoan, orduan nola aldatzen den 30 urte ez dira, nola aldatzen diren gauzak zein korrikan handi bat horrela ikusita gure gizartean, ez? Hori esan da, baneukanik gauza batzuk esateko lan hasieran, ez? Azpimarratu nahi dut Euskaldun berrien garrantzia eta familiek seme alabak euskalduntzeko eginiko apostua. Hau uste dut izan dela irabazitako azkenengo 50 urtetan irabazitako euskararekiko gauza hoberena, ez? Eta uste dut errekonozitzea hori oso lagungarria dela batez ere ama askorentzat. Ze oraindikan amak dira gehiengoak eskoletan ditugunak euskara ikasten. Hau da, euskarara hurbiltzeko esfortzua egiten dute eskoletan, klasetara juten, behintzat pixka bat jakiteko euren seme alabekin erlazio minimo bat behintzat euskaraz izateko. Baita, funtsezko iruditzen zait hizkuntza komunikazioari ematen zaion protagonismoa. Eta horrekin horretaz gero hitz egingo dut ere bai. Komunikazioa eta hizkuntza klasiak. Baina hori utziko dut bigarren zati baterako. Noski familiak, lehenengo aurreko puntu komunikazio honetan argi utzi aprobetxatu behar dugula hiztun bakoitzaren ahalmenak. Nahiz eta bakarrik kanta bat jakin euskeraz,
lortu behar dugu kanta hori kantatzea euskaraz. Gero, familiok papir garrantzitsua betetzen dugu bi esparru hauetan edo bi eginbidetan, ez? Euskaren espazioak, bizitokiak sortzen ditugu edo mantentzen alagitzen gara. Zergatikan sortu gurasoak euskara ikasten dugunean gurasoak, aukera ematen diegu seme-alabai etxeko esparruan euskaraz egitea bai. Baina eskoletan antolatzen ditugunean gauzak, hor ere esparru berri bat zabaltzen diogu seme-alabari euskaraz egiteko, ez? Eta orduan, hori benetan jakitea, horrek dakan importantzia jakitea familientzat, ez dut uste, oraindik lortu dugunik. Eta, lehenengo ideia hauen artean, hizkuntza eskubideak oso importantia dira, eta beste eskubide batzuekin nahastu egiten dira eta osagai dira. Eta hor nik sartuko nuke, desde luego, hezkuntza eskubide osoak, baina kontutan izan da, hizkuntza eta hezkuntza zelan ulertzen dugun gizarte mota bat edo bestea ulertzen dugula eta eraikitzen dugula, ez? Bueno, ideiak dira euskarara hurbiltzen den oro hartu behar dugula euskalduntzat. Eta hartu behar dugu euskalduntzat, naiz eta euskara ez hitz egin, euren balioa oso importantia dela guretzat. Balio hori ez da bakarrikan simbolikoa, noski balio simboliko horrek izugarrizko garrantzia dauka eredu gisa azaltzeko, hau da, bai seme-alaben aurrian, bai beste gurasoen aurrian, bai beste biztanlearen aurrian, baina baita erraztu egiten du euskararen erabilera. Hau da, ez dira jartzen kontra, aldiz, jartzen dira alde, eta saiatzen dira besteak, nahiz eta nire esakin, besteak euskaraz hitz egin dezaten. Orduan, bizikedetzari ere erantzi positibo bat ekartzen dio. Hizkuntzaren aldeko konpromisoari begira, bi jarrera nabartzen ditugu importanteenak. Herritarrek egin duten ahalegina, eta euskararen aldetik irakaskuntza eredu eragingarriak aukeratu dituztela guraso gehienek. Horrek kokatu gaitu beste egoera batian, baina duela 25 urte luze normalkuntza legedia egin ziren. Baina gaur egun oraindik biztanlegoak ez ditu ezagutzen. Guraso askokin hitz egiten dugunean, ez dakite, ez da lege bat dagoela. Euskara normaltzenko lege bat dagoenik. Aldi berean, gurasoak ez dakite, eta uste dut, biztanlego arrunta bez, ez dela ona elebakarra izatea. Elebakarra izateak ez diola favorerik egiten hizkuntzari, hizkuntzaren garapenari. Bai egiten dio favorea, espazio bereziak lantzea hizkuntza horretan. Baina elebakartasunak ez dio mesederik egiten hizkuntza bati, holan berez. Eta baita eskoletan eta hainbat ingurutan oso ona dela euskal elebakarra izatea. Orduan, hemen topatzen gara euskaldun famili askoen kezkarekin. Nire seme-alaba doa eskolara eta hasten da erdera ikasten. Pena, ez duela batera, 5 hizkuntza ikasten. Ikastetxe batzuetan badauka aukera behintzat 4 bat ikasteko. Baina sentimentu hori aldatu egin behar dugu nolabait. Badakit beti dela eskatzea iaia berdintxuei.
Baina ume horren euskal elebakartasuna edo, oso ondo esaten den, laguntza izugarria da beste umeentzat. Nolabait, berarekin euskaraz zen behar dutelako, ez? Helburu bikoitz hori ikusita, uste dut oso importante dela familiak hurbiltzeko, eukitzeko gure alde erronka honetan, eurentzat ere eremu euskaldunak zaintzea. Ez sentitzea eurek bakarrik eman egiten dutela. Baizik eta eurek ere jaso egiten dutela. Eta hori tokian tokiko ikusi behar da zelan egin. Guztiz diferentia da Gipuzkoako euskaldun esango nuke herri batian zein Barakaldon, ez? Baina topatu daitezke lekuak eta espazioak hori lortzeko. Eta baita, euskal herritarrok elebidunak garela, pauso gehiago bat eman behar dugu. Beti gaude pausoak ematen, baina egia da momentu honetan, euskararen etorkizuna nolabait gure esku dagola, apostua egin dugun belaunaldiak aukera eman diegu belaunaldi berrieri horrekin jarraitzeko, baina horrekin jarraitzeko. Hau da, eskusteko orain alde batian lortu dena, edo ez pentsatzeko, ez jakiteko horrekin zer egin behar duten etorkizunean. Denborarekin kontrolatzen irunik ere, Orduan, esan dudan bezala, euskal hiztun sare zabalak eta sendoak behar ditugu, bai eurek finkatzeko eta baita euskara beste modu batian, naturalitate guztiaz, malgutasunez ere bai, jakiten noiz pasatu behar garen beste hizkuntzara eta mantentzeko, ez? Beste era batera esan da, praktikotasuna eman behar diogu euskarari zentzu guztietan, ez? Eta kontzientzia soziala motibatu. Benetan, nik jakin badakit, ez dudala euskara menperatzen, beste askok menperatzen duzuen moduan. Baina nire bizita profesionala bukatzear dagoenean, 18 urtekin hasi nintzen euskara ikasten, izan ditudan aukerak, Bilbon bizi izan naizelako beti, eta ez dudalako izan aukera askorik euskaraz hitz egiteko nire profesional mailetan, alan da guztiz euskaldun berria naiz, 60 urte betetzean aurten. Euskaldun berriei benetan prestigioa eman behar diegu, eta euren figura, ikusi dugu azkeneko 3 urtetan omenaldiak eta egon direla be, baina nolabait hori uste dut jarraitu behar dugula defendatzen. Eta, hitz egin da asko, nik hor esaldia bakarrian jarri dut, hizkuntza eta mundu afektiboa zelan lotu behar dugun, ez? Zentzu horretan, gelditzen zait esatia, gazte, haur eta gazteekin egin behar dugun lana eta egiten dugun lana ez dela alfarrazkoa. Datu batzuk emango ditugu gero kolokioan, baina ez da euren esku utzi behar ditugula gauzak, baizik eta eurekin erreforzatu behar ditugula orain arte egin ditugunak. Eta orain emango ditu datuak, milaka hiztun berri irabazi ditu euskerak 25 urteotan. Duela 25 urte, adin zaharrekoen artean biltzen ziren gehienik euskal hiztunak. Eta gutxienik gaztetxo eta horren artean. Gaur hori justu alderantziz gertatzen da. Euskararen mesedetan gertatu ere, gazteen artean jadanik gehienak bai dira euskaraz dakitenak. Antzeko zerbait adierazten du gaur unibertsitateak. 2007 urtean ja izan zen lehenengo aldiz 150 baino gehiagok egiten zutela selektibitatea euskeraz eta
matrikulatzen zirela bai eskatutako euskal karreretan, ez? Eta familioaren transmisioa ere, kontutan izan behar dugu, orain arte lortu dugunarekin, guraso izango direnak, 35 urte barru, 30 urte izango dituztenak, 30-40 urte tartian izango dituztenak, kapaz izango direla, elebidunak izango dira, eta kapaz izango dira etxean euskaraz egiteko. Orduan, gizartearen esku dago hori lortzia, ja ez da bakarrikan eskolaren esku, edo borondateen esku. Gizartearen esku ere dago konbentzitzea, euskarari prestigioa ematea, eta bar. Eta, horrekin bukatzen den lehenengo zati hau, esan nahi dizuet, pantalla jartzen baduzu mesedez, konbenigarria iruditzen zaidala, ez dago ez, bai, lehenengoa zakatu ez. Nik esango dizueke mesedez irakurtzeko, sartzeko orrialdian, eta begiratzeko eskolaren inguruan eta familiaren inguruan egin den lana euskara 21ko txostenian saiatu egin delako azkenengo 2 urtetan benetan konsenso bat lortzeko, konsenso hori esaten dugula, lortu behar dugula alde guztietan, konsensu bat lortzeko, partido, erakunde, iritzi ezberdinetan, eta lan bat dago hor, egungo gobernuak jarraitu beharko duela lantzen eta jorratzen. Eskerrik asko.